Argiaren podcastak. Egonarria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egonarria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Neu naiz zure aita. Barkatu Konstantino Romeroren ahotsa ezin jartzea. Ez inoiz gutxietxi alde ilunaren boterea. Erabili indarra, Luke. Hauze da bidea Mandalorian. Edo beldurrak sumina dakar. Suminak gorrotoa eta gorrotoak sufrimendua. Film gutxik lortuko zuen hainbeste esaldi, estena eta pertsonai mundu zabalean hainbeste pertsonentzat mitiko bihurtzea. Eta bai lagun, ezara podcasta naztu, gaur Star Warsi buruz hitzen behar baitugu, ezta? Bai, eta zergatik, joan den larunbatean, maiatzaren 4ean Star Wars eguna, Oizarretako gerraren eguna izan delako, eta zergatik da maiatzaren 4 Star Wars eguna, hitzjoko simple batengatik, hitzjoko fonetiko batengatik, esaldi asko aipatu dituzu, Bai. indarra zurekin bego da agian ezagunetakoa, edo indarra lagundu zaitzala baita ere itzultzen da. Baina hori igual gaztelerazkotik dator gehiago, eta ez inglesezko originaletik. Inglesezko lelo originala, May the Force be with you da, eta force hitza da, indarritza, fourth, laugarren, hitzagatik ordezkatzen badugu, esaldiaren, lehenengo zatiak, data bat ematen digu, May the Fourth, hau da, maiatzaren 4. Eta, Star Wars sagak jalaizter mendikan bizpairu urtetara 50 urte beteko ditu, eta gaina ze ondo zahartu den. Oso. Batez ere lehenengo, hiruiek. Zaharra direnak. Bai. Eta beraz ja fenomeno historikotzat ere jo daiteke. Gure podcastean badukalekua. Bestela ingo genioke, Bai, horri bai. Baina gainera fikzio historikoa da teknikoki. Ze askori iruditzen zaio, etorkizunean kokatua dagoela, baina pelikulan hasieran, lehenengo pelikulan hasieran, hitzen eskrol edo kortinira hori atera baino lehen, esaldi bat agertzen da, eta da, a long time ago, in a galaxy far far away, hau da, aspaldi. Hau da, iragana da, beraz, fikzioa da, baino, iraganean kokatua. Baina, arrazoi nagusia podcast ontara ekartzeko da, gustatzen zaigula. Hori bai. Baina baita ere, Star Warsek referentzia historiko erreal asko ditulako, Eta orduan podcast ontan, referentzia ditako batzuk errepasatuko ditugu. Hau eta nuzet soinu banda osoa, eta bukatuko dugun bestea, agian ni hau baino gehiago gustatzen zait. Ez dugu aurreratuko. Ez egin spoilerrek. Kontua da, George Lucas, frankiziaren sortzaileak berak, 2005an, Boston Globe egunkariari, emandako elkarrizketa batean, zera esan zuen. Historia maite dut, hori nabaritzen da. Eta Star Warsen oinarri psikologikoa mitologia izan arren, oinarri politikoa eta soziala historikoak dira. Beraz, berak ere hori onartzen du, eta egia da Star Wars alderdi guztatik oso xe aztertu dela,
asko idatzi da, asko Gehiegi. hitz egin da edozein gairi buruz, eta historiarekin duen loturari buruz ere asko idatzi da, eta guk podcast ontarako hartu dugu oinarri 2013ko lan bat. Star Wars and History, izarretako gerra eta historia, 12 historialarik hartu zuten parte liburu honetan, eta Lukasek berak ere parte hartu zuen, eta ontzat eman zuen, beraz, bertan esaten dena, ez? Eta zintu dira, noizkoa dira. Gehienak aro garekidekoa dira, baina antzinarokoak ere badira, eta orduan kronologikoki hasiko gera antzinarotik. Beti bezala. Antzinako erromatik. Nola ez? Bai, Tony King historialariak aztertu du gai hori liburu hortan, eta berak dio Star Warseko egitura politikoak, errepublika, senatua, imperioa, eta sistema politikoen sekuentziak ere oso antzekoa direla bietan, ez? Eta kasu honetan, errepublika galaktikotik imperio galaktikorako transizioaz ari da, bera, ez? Eta gero, hori ez, Romako errepublikatik eta imperioko transizioa, ez? Oso parekoak dira. Nik uste dut hori atzematen errezena den referentziatako bada, ez? Imperio handi bat, kultura asko barne biltzen dituna, ustelkeria, botere jokoa, incluso parlamentarien edo kantzillerren janskera, irien itxura. Izen batzuk, Palpatin bera edo Valorum izenak ez dira latinezkoa, baina badukate latin kutsu hori, ez? Eta gero baita ere aipatzen du Kinek Nabu planeta, ez? Arkitektonikoki oso erromatar imperiokoa da, ez? Eta gero badago beste detalle bat, beste ezagita referentzia bat, ez erromari, baizik eta erromatar garaiari buruzko pelikula bat egiten zaiona, eta da The Phantom Menace pelikulan, 80ko hamarkadan egin ziren hiru prekuela edo horietako batean, mespretsuz esan duzu bai hori, ez? Bueno, azteko 80ko hamarkada. Eta iruditzen zait atzokoa diela. Alegia, ez dakita ondo sartu direnela ez, ni sartu naiz. Ne ustez ez asko zeo beto sartu dira lehenengoak. Zartarrak, zalantzari gabe. Flipantea da, gero irudiak ikusita. Kontua da, hiru pelikula horietako batean ikusten da lasterketa bat, ez? Kapsulen lasterketa bat, eta hori da Ben-Hur filmeko kuadriga lasterketaren kopia ez, omenaldia, esan dezakegu. Baina egia da, Star Wars etzela erreferentzia hori egiten nahi izan. Lehenago, 1978an, beste pelikula mitiko batek Ben-Hurreko estena errepikatu zuen, baina autoekin. Well, this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. Greased lightning. Get some overhead lifters and four-barrel quads, oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Fuel injection cut up in chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll get the money. With a 4-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, never get lost in 10 degrees lightning. Go grease lightning, you're burning up the quarter mile. Go grease lightning, you're coasting through the hip-lap drive. Hau bai ez nola espero, Star Warsekin hasi eta hontan bukatzea. Gris. Klasiko bat, baita ere. Gero ondo aznertuta gila da, giari zor kotxe oie guztiak Travoltaren tupearen barruan gordetzeko gordetzitezkela. Pentsatuta baina bai. Bueno, ja, antzinaro hau txiko dugu batzen, eta esan dugu erdiaroko osa barkatu aro garaikidikoa dira referentzia gehienak, baina erdiaroko referentzia batzuk ere badira, adibidez Jedaiek templarioen ordena gogorarazten dutela, eta ez bakarrik templarioak, ez gera eurozentristak izango, eta adibidez Shaolin monjeak edo samuraiak, ez? Espatarekin. Nahiko monje tankera dakate bai. Bai. Espata, claro, egia da. Bai, katana, ez daka forma berdina, baina bai. Horti da. Bai. Baina, bueno, esan bezala, aro garaikiri da ingo dugu jauzi, eta zehazki, 1980ko, eta bigarren mundu gerrako Alemaniara egingo du jauzi. Hau da?
Nola ez ba? Osea, Alemania ze nazira. momentutan, ze kontakizunetan ez da agertzen ba, ez da naziren bat agertzen. Ez? Baina egia podcast honetan, gutxi dira agertu. gutxi- Bai, ez ditugu asko aipatzen. Ez, abaskalta, ez datera. Eliza katolikoak eta monarkiak ez diote nazi lekurik uzten. Orduan hori, batetik, esan behar dugu, Imperio Galaktikoaren soldaduei erasotropak esate zaiela, Bai. ez? Original inglesez Stormtroopers. Trooper. Eta Alemaniarrei bezala, ez? Alemaniarrei bezala. Eta gero soldadu horiek, kasko txuria dute, Darth Vaderrek kasko beltza, baina kasko horiek dira Alemaniarrek bigarren mundu gerran erabiltzen zituzten kaskoen formak berekoak, ez? Una pixka peluka dutenak, ez? Bai. Beko aldetik pixkat zabaltzen Aldetik diren horiek. zabaltzeko. Baina egia da, iruditeria nazia ez zutela bakarrik alde ildunera mugatu, gaiztoi ez zuten bakarrik itxura hori jarri, eta errebeldek ere referentzia oso garbia dukate, 1977ko Star Wars film originalean, amaieran, bakizu Leia printzesak, Han Solo eta Luke Skywalkerri dominak jartzen dizketenean, eta hor 1924an naziek Nurembergen egin zuten agerraldi masibo bat, 7.000 persona. Bai, exageratua. Bai, Leia printzesaren eta, Han Solo eta Luke Skywalkerren zeremonia horrek antza handia dauka horrena, eta zehazki Nurembergeko agerraldi hori Leni Riefenstahl zinegila grabatu zuen, eta gero urrengo urtean, 35ean, pelikula bat egin zuen horrekin, eta hor badago eszena bat, baina planoz plano, Bai. berdina dena, Bai. ezakit ikusi da daukazun. Bai. Biak. Bai, biak batera, bai. YouTubeen jartzen baldin badezu Nuremberg Star Wars, Bai, seguro konparaketa badagola, ez? Eta niri zalantza bat geratu zait, ez dakit George Lucasek esan nahi seguro horrekin, eta da, momentu batean plano oso irikiak erabiltzen dituzte, eta momentu batean plano izten da, aldatzen da, eta lehen plano oso hurbila batean agertzen da originalean Goebbels agertzen da, eta Star Warsen versioan Leia printzesa agertzen da. Bueno. Eta ez dakit paralelismo hori soilik estetikoa da, edo mezu bat bidari nahi digun. Ez dakit. Egia da bideo hori ikustekoa dela naziena, 35ean, 34an grabatuta eta planoak... Ikusgarria. Bai. Osa, estetikoki... Oendik ere flipatzeko modukoa. Bai. Bueno, jarritu dugu naziekin, nola ez? Eta Palpatine, aipatu dugu aurretik, baina Palpatinek boterean gora nola egin zuen, ez? Errepublikatik imperiora, hau da, diktadurarako bidea nola egin zuen, pues Hitlerren prozesua... Adolf. Bai. Beti hor. Bai. Egia da, Palpatinek ez daukala soilik Hitlerren kutsua. Esan dezakegu historiako pertsonairik maitatuenen, ez, arteko nasketa bat dela nola baite, Napoleon Bonaparteren trazak ere baditu, baina batez ere Richard Nixon ABetako, ez, Estatu Batuetako presidentearenak, eta George Lucasek 2005ean Chicago Tribune egunkarian egindako elkarrizketa batean aitortu zuen Star Wars Nixonen agintaldiaren erantzun moduan, bere kontrako erreakzio moduan sortu edo pentsatu zuela. Zehazki esan zuen, Nixon bigarren legegintzaldirako hautagaitza prestatzen ari zen garaia izan zen. Demokraziak diktadura nola bihurtzen diren pentsarazi zidan. George, pizkat progre aldeu? Hombre, Nixonen aurrean progrea izatea, ez da zaila. Eta, Nixon aipatu dugula, Nixon hitz egitea, Vietnamgo gerra hitz egitea da ere bai, eta Vietnamgo gerran eraginaren abartmentzen da, ez, Star Wars sagan. Well, come on, all of you big strong men. Uncle Sam needs your help again. Got himself in a terrible jam way down yonder in Vietnam. Put down your books and pick up a gun. We're gonna have a whole lot of fun. And it's 1, 2, 3. What are we fighting for? Don't ask me, I don't give a damn. The next stop is Vietnam. And it's 5, 6, 7. Open up the pearly gates. Well, there ain't no time to
to wonder why. Woo-wee, we're all gonna die. Now come on, Wall Street, don't be slow. Why, man, this is war a go-go. There's plenty good money to be made, supplying the army with the tools of the trade. Just hope and pray that if they drop the bomb, they drop it on... Bueno, orokorrean hartuta, Imperio Galaktikoa estatu batuak lirateke, saga osoan, ez? Bai. Eta Vietkongak, pues, errebeldeak, ez? Eta gainera, pues, pixkat, behiek erabilitako gerrilla gerra metodoak, ez? Pues, aliantza errebeldeak erabiltzen zituen antzekoak edo izan daitezke. Ez dakitena edo ez dena oso garbi geratzen da, orduan zin dugun Ho Chi Minh, Star Warsen. Jo, ez dakit. Yoda. Esan behar nizun Yoda. Itxuraldetik. Bai. Eta, bueno, eta Bai, bere Yoda buruzagi... Yoda txiki hori, jaioberri aurra, bai. Bai, beste serie, bai. beste kapituetan agertzen dana. Bai. Izalek, Ez dakit. Kontua da, zehatzago, ez, Lukasek berak aitortu du, Vietkonga inspirazio iturri bezala erabilizula Ewokak sortzeko. Bakizu, Espinosa los Monterosen antzoa dukaten izaki iletsu simpatiko horiek. Arrazoi oso, hain irudikatu dute. Segurako antzoa dukate. Beti, ez ditugula naziak aipatzen. Eta bida, ja, gaur bitan. Hitler Inork eta espero zuena Espinosa los Ewokekin Monteros. batera tortzia. Bai. Bueno, Ewokek, ez, Espinosa los Montero ez bezala, arma primitiboak erabiltzen dituzte, ez, baino arma, ez, primitiboak eta izan arren, potentzia militar handi bat mendean hartzeko gai dira, ez, pelikulan, eta batez ere daukate gaitasun handia inguruneari egokitzeko eta ura baliatzeko, ez, gudua edo irabazteko. Eta bezalkatzeko apizten dute. Ba, hori da. Endinola. Bai. Politak ez, baina maitagarria, gertutik, bai. plano gertuak ez diete asko lau. Gebelsek eta... Ez Gebelsek ere. Gebelsek ere, lehiak bai. Leia eta berin zaimadak bai. Bai. Da, bueno, bukatzeko, aipatu behar dugu ere, gerra hotza eta mehatxu nuklearra, ez? Kontuan hartu behar da gainera, guare gerala, ez, Nixon eta hitz egiten, edo Vietnameko gerraz, eta historia zari gerala, baina saga sortu zuen garaian, oso garaikideak dira, gertakizun horiek. Eta hori ez, Lukasek unibertso hori sortu zuenean, oraindik errautz betean geundela, eta mehatxu nuklearra oso bizi zegoela, eta mehatxu nuklear hori pixka bat irudikatzen du heriotzaren izarrak, ez? Desde Star. Noski. Bai, ez? Eta alderan Leia printzesaren planeta, ez? Espaziotik urdina bezala ikusten da, eta horrek... Planeta urdinarekin alderatuta? Bai, azkena hori lurra da, ez? Eta zerratzen da, ez dugu spoilerrik egingo, mundu guztiak egingo du. Alderanekin, heriotzaren izarrak... Aldeitera, doala. Planeta, bai. Bai, estan da egiten dura, erabat... alderan planeta ez dakit esan duen, Leia printzesaren jaiot herria esan behar nuen, herria ez, jaiotze planeta. Bai. What a mess we made when it all went wrong. I'm nuclear, I'm wild, I'm breaking up inside. A heart of broken glass, deep inside the abandoned Baina arte, esan dugu historiak eragin handia duela Star Wars sagan, baina alderantziz ere gertatu zen, 1980ko hamarkada hasieran, Star Warsen sukarrati betean, eta Ronald Reaganen agintaldiaren hasieran, Estatu Batuetako presidente berriak defentsa estrategikorako ekimena jarri zuen abian, eta ekimen horren arabera, Estatu Batuek misil nuklear ez erasoz gero, ez? Estatu Batuak, ez? Beste norbaitek, misil nuklear ez erasoz gero, herrialdea defendatuko zuten laserra erabiliz. Oso ondo. Ez dakit ezpata forman edo nola, baina oso idea bikaina, bai.
Esan gabe doa plana etzela bideragarria. Ezin atera, ez? Ez. Baina bitartean, ez, Estatu Batuetako prentsak oso ondo pasa zuen eta ekimenari Star Wars ez izena jarri zion. Oso akuratua. Hori da, akuratua. Eta harrigan aipatu dugunez, ez? Eta beraz, alde ilunera joan garenez, martxa imperiala entzunez bukatuko dugu. Bai, gora Leia printzesaren esaimadak, gora Txihuakaren oiu orgasmikoak, eta ezaztu, Yoga Maizua, a.k.a. Jordi Pujol, Egia. euskeraz mintzo zela, bera jakin gabe. Bai? Bai. Hori igual beste batean... Aditza maieran jarrita, eta... Hori bai, hori da. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabal dezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.